Eneko eta horrela sortu da, liburua, eguneroko bat izango da, haizeak idatzitakoa, eta bere azken 7 egunetako, desagerketa horren aurreko 7 egunetako, pasadizoak eta abenturak irakurriko ditugu. Hori da, liburua lehen pertsonan idatzita dago, orduan bere hitzetan ezagutuko dugu berak bizi izandakoa azken 7 egun horietan. Baten bat haizearen pausuen atzetik badue, egia esan abentura ezberdina biziko ditu, lehenengoen laberria zuretzat bai, eta zer sentitu duzu? Liburu beti idazten eta honelako liburu bet kaleratzen? Oso gustora ibili naiz, ez da idazten dudan lehen proiektua, aurretik beste jokoak eta diseinatuta idatzi izan ditut, baina hau izan da, gindudan lehen elaberria, eta oso pozik. Haizearen etxie emetik egongo da, Kokalekua zeleku herrien gauzen, Bai, Bizkaiko kostaldean kokatzen da historia, asmatutako herri batean, Izkorrita izenekoa. Eta, bertan ezagutzen ditu ezeak, hainbat pertsonaia, bertako herriko hainbat jende, eta, bertan gertatzen dena. Gero ikusiko dugu, eta hitz egingo dugu horri buruz, hemen orainaldian daukagu bere egunerokoa, baina hor txanpon bat bai esan duzu, txanpona aspaldikoa da, horretara beste pista batzuen bitartez iritsiko da, bi garai uztartuko dira. Hori da, hemen agertu izan dena da Guda Zibil garaiko txanpon bat, Euskadiko gobernuko peseta bat, eta, klaro, haizeak kontatzen duguna da bere arbasoen etxea berreskuratzen duela, horregatik heltzen da kostaldeko horrenetara, eta bertan bere aititeren gutun batzuk aurkitzen ditu, Guda Zibil garaikoak, eta hasten da bere aititeren inguruan irakurtzen, bere gutunen bitartez, eta harrigarria dirudien arren ikusten du badagola paralelo bat, berari gertatzen ari zaizkion gauzen eta bere aititeri gertatu zitzaizkion gauzen artean. Eskara egongo bakarrik, gauza asko buruz hitz egin behar dugu eskara egongo bakarrik elkarrezketan, lagun bat, beste sortzaile bat gonbidatu duzu gurekin egoten, nor batuko zaigu gero? Pello Gutierrez, nire laguna, eta elkarte berean Euskal Maijokoen elkarte batean ari gara, biok, eta bera zinegile da, zuzendaria, hainbat filma eta dokumentaria egin izan ditu. Angoian, Muñotik gertu, egurrezko kutxa berde handi bat aurkitu dut. Goiko aldean anemometro bat irteten zitzaiona. Eta horraino hurbildu naiz. Eneko Getxoko Punta Begoñako eraikinean gaude, ez da Aizkorrieta, baina izan zitekeen hau be haizearen etxearen antzeko, etxe handi batera joango da bizitzen, familiarena izandakoa, eta itsasoari begira, pasako ditu iraileko 7 egun hauek. Hori da, haizea jasotzen du bere arbasoen etxe bat, urte luzez itzita ondana, eta bai hemen Bizkaiko kostaldean kokatuta dagoenez, bai leku egokia da gaurkoa. Abia puntua bere desagerpena izango da, naiz eta noski egunerokoan bere desagerpena agertzen ez den, eta liburuan bere desagerpena ez du irakurriko. Nor daki, hauza da irakurleak ikasiko duela zelan haizea herri honetan, Ezkorrietan, eta ezagutzen dituen pertsonaia horiekin harremanak estutuala, zer nolako bizipenak eta zer nolako estutasunak ere biziko dituen. Baina abia puntu argi izan duzu, idazten hasi hauetik hori izango zala. Bai, hasieratik argi izaten da, haizea desagertu dela. Orduan, irakurleak jakiteko nola desagertu engan, irakurri beharko du bere egunerokoa. Berak ez daki zer gertatuko den, eta agian hori da formari dagokionez, gauza bitxietako bat bai, bera doalako kontatzen, zer gertatzen ari zaion, ez daki zer gertatuko den, eta irakurleape ez daki guztia gertatuko den. Historiaren gauzarik interesgarriena hori da, ez dagoela historia kontatzen duen kontakizun jakin oro bat, baizik eta bere ikuspuntutik ikusten dugula. Bere ikuspuntua mugatua da. Ez daki gertatzen ari den guztia, ez daki bere aurretik gertatu zena edo ondoren gertatuko dena. Batzuk esaten dute bere kontakizuna ere ez dela fidagarria.
azkenean irakurleak erabaki beharko du zer den benetazkoa eta zer ez. Eneko esaten egon gara, eta lehen erakutsi eguzu esate baterako txampon bat bebai, eta txampona, gerra, zibil, sasoiko, Eusko Jaurlaritzak egindako txampon bazen, eta bar, badago dokumentazio lan bat. Liburuan esan dugu, historia izango dela gaur egun haizearen gora berekin, baina etxean, Birraitona eta Birramoneren historiarekin lotura daude bai. Bai, liburu idazteko egin nuen irakurketa bat, garaiko historia liburuetan, eta ondo girotzeko garai hori, eta haizeak irakurtzen duenean bere aititeren gutun horiek, bai agertzen ere irudikatuta Getxo inguruan gertatzen ziren gauzak gerra garaian. Birraitona hementxe egongo da. Kainoiak zaintzen, gerra sasoian. Hori da, bai. Guda garaian Punta Galeako kainoi baterian, dago haizearen berraitite, eta batzutan bebai Getxora jaisten da, eta batzutan eusartzen dira benetan gertatu ziren gauzak, eta harrigarriak direnak, baina benetan gertatu zirenak. Zuen familian, atrebentzia espadabe, gertatu zen hori? Bai, egon zen kainoiak zaintzen? Bai, esan ere, nire aitite egon zen gudari moduan Punta Galeako kainoi bateria horretan, hori izan da, beste gauza batzuen artean inspirazio iturri bat, eta gero, hemen kostaldean baditu altxor polit batzuk, adibidez badago bunker bat, bizita daitekena, eta, hemen inguruan gertatu diren gauza asko. Bunkerra gertuko da, esan duguna, kainoioi epe bai, aitzaki ederra zeuretzat, sortzaile moduan suposatzen dut, etxeko iburuz gehiago jakiteko, eta guri, eskutitz moduan, elerazten diguzu informazio hori, eskutitzetako informazioa eta gertakariak benetakoak dira. Bai, gehienak benetakoak dira, gero badaude, historioan apurka-apurka agertzen diren misterioak, gauza harrigarria da, baina bi historiak paraleloan doaz, eta ezak aurkituko du, badaudela puntu batzuk nun berdinak diren bere berraititeri eta berari gertatzen ari zaizkion artean, antzekotasun batzu daudela bien artean. Ez da erreza izaten, galdetzi eta erantzutie misterioa gordetzen duen liburu bati buruz. Hala ere, aprobetxatuko dugu, azalean kriseilu bat agertzen da, ezinbesteko izango da, bestak beste ez daukalako argindarrik etxean, haizeak momentuz, Punta Galea da, ez da? Hori da. Hemen digertu, argi berde batzuk bai azalean? Bai, gehiegi esan gabe, baina kontatuko dut, haizeak pizkanaka bizitzen joango dela azalpenik gabeko gertakari batzuk, naturaz gaindiko gertakaria diruditenak, itsasoan gabaz ikusten diren argi berde misteriotsu batzuk, eta, bera ikerketa horretan sakonduko da, baina horretan murgiltzean arazotan sartuko da bai. Kaixo, usuenaz, Irungo Elkar liburu dendakoa, eta gaur Paula Gallegon Todas las criaturas oscuras liburua gomendatu nahi dizuet. Hau gaueko trilogian lehenengo liburua da, eta bertan posible ditugu aurkitu maitasuna, fantasia, euskal mitologia, eta sekretu eta misterio asko. Bertan aurkezten zaigu Lira, gure protagonista, txikitatik ez izan dutela La Orden de los Cuervos izeneko soziade sekretu batean, bertan magia dakaten aurrak entrenatzen dituzte, garrantzizko pertsonak ordezkatzeko, hil eta ordezkatzeko. Gure protagonista Lirai tokatuko dio bea bizi den herrialdeko printzesa ordezkatzea, binon konturatuko da ez dela beak esperozun bezain erresa izango, eta neska honek sekretu asko zitula gordeta. Da liburu perfektua fantasian hasteko edo fantasia eta modiozko liburuak gustatzen dizkion pertsonentzat. Agian, guk kontatu egin behar dugu, apurtxu bet, agian hori izango delako, liburuari dagokionez sorpresetako bat. Baten bat, gu ikusten dauena, ikusten badu desagerpen bati buruzko liburua dela, agian bestelako ikerketa bat. Itxaroten du liburuan ez dagoena. Bai, irakurlea jende askok esan dit, irakurtzen hastean, novela beltzaren efekto bat edo espero zuela, baina gero
harrigarria da, liburu barruan azalpenik gabeko gauzak gertatzen hasten direla. Eta batzutan, errealitatetik kanpora joaten dela ematen du. Aizak berak ikerketa bat egingo du. Bai. Gertatzen ari den gauza susmagarri horiei erantzun bat topatu nahian. Bai, eta erantzunak jasotzeko ikertu beharko du gaurko gertakaeretan, baina bai iraganeko gertakaeretan ere. Horretan, garrantzi handia, esan dugu, deskripzio horiek. Deskripzio asko dau, etxiek, lekuak, bigarren mailako pertsonaiak, ezinbestekoak izango direnak, ari tiraka aurrera egiteko. Hori da, baina horrek lehen esan bezala, aizeari arazoak emango dizkio, eta batzutan irtetzeko zailak diren egoeratan sartuko da. Etxean nolakoa da, herrian nolakoa da. Egoitz ezagutzen duen biologoa herrian nolakoa da. Dendako emakumea eta arrantzalea nolakoak dira. Hori izan delako suposatzen dut, ariketa idazterakoan egin beharreko, argi izan beharreko gauzak. Bai, badaude garrantzizko pertsonaia batzuk, historioan, argi dago aizea dela protagonista, baina oso garrantzitsuak izango dira ere bai, herriko zuk esandako pertsonai klabe batzuk, eta, horiekin interakzioa okin da, eta gero, ingurunea, ez bakarrik herria baizik, eta herriaren ingurunea esploratuz, jakingo ditu gauza asko. Nolako izan da irakurketa? Irakurketa baino, idazketa prozesu hori, eneko, zeuk, aitortu duzulako irakurketa lana izan dela aurreko ez dokumentazioa bakarrik, rollokoetan elkarta ere sortu duzu eta horbe basabiltzate sortze lanak egiten, baina nolako izan da idazketa prozesua liburuarena, zenba denpora izan da eta mapa edo puzzlea nola osatu duzu? Bai, hau izan da nire lehen elaberria, baina horretik ere ibila naiz literatura arloetan liburuak idazten, bai liburuak diren jokoak argitaratzen, eta, zuk esan bezala, badaukagu rolariak izeneko elkarte bat, Euskal Mai Jokoen ingurukoa, eta bertan, jolasten ditugun rol jokoietan, bai, zan genezake, improvisatutako literatura dela, talde batean jolastean, hainbat jokalarien artean sortzen diren historiak egiten. Hori izan da, nire aurretik neukan, iturburu bat, baina gero jarri nintzenean idazten, konturatu nintzen, idazketa lanetan ere oso gustora nabiela. Irudimena behar da. Bai, noski. Baterako eta besterako. Bai. Irudimena eta izango da, inspirazio iturri, rollokoetan eta maiokoetan, beste jende batekin partekatzen duzuna, kasunetan bakarrik osatu duzu, zeuk, baina egitura antzeko izan daiteke, bai, pertsonaia batzu sortu eta zer egingo duten erabaki. Hori da, badago irudimena, bai dago, norberaren bizitzatik hartutako esperientziak, azkenean, liburu bat irakurtzen dugunean, idazlearen bizipena bizitzen ditugu, eta horri esker beste egoera, beste mundu batzuk ezagutzen ditugu. Eta liburu honetan niri gertatu izan zaizkian gauzak agertzen dira, edo kontatu didatenak, edo ikusi ditudanak. Esan dugu kontakizuna, errealista da, pertsona batek idazten duen momentutik gertatzen ari zaiona. Eta afaria egiten dabil, kanpingaz baten ez daukalako argindarrik, eta kontatzen dabil zer egiten dabilen. Hori errealista da, eta gero, zer gertatzen ari den kontatzen ari da bai. Fantasia hitza erabili dezakegu, libururako? Liburua errealista moduan hasten da, baina gero haizeak aurkituko ditu egoera batzuk, eta gauza batzuk azalpenik ez daukatenak. Orduan, bera ere, bere buruaren gainean dudak edukitzen hasiko da. Ea bizitzen ari dena benetazkoa den ez, ikusten dituen gauzak sinesgarriak diren ala ez, eta, esan genezake naturaz gaindiko elementuak badituela liburuak. Zein da idazlearen gomendioa irakurlearentzat? Zure liburu hartzen duen baten batek, zer jasoko du edo zer egin beharko luke liburuaz gozatzeko? Niri izan didatenez, liburua oso arin eta errazean irakurtzen da, oso entretenigarria delako, abenturak baditu, ikerketa, beldurrezko uneak, pizkat danetarik, eta nik uste dut, hasi bezain laster,
jarraituko duela irakurleak segituan, eta ia, iraileko 7 egun hauek, benetazko 7 egunetan irakur liteke oso ondo egun bakoitzean, bere egunerokoaren egun bat irakurrez. Historia hasiko da eta amaituko da? Guk ezagutuko dugu haizearen ikuspuntua, baina bera historia horretan sartu baino lehen, aurretik hasita zegoen historia, eta bere ondoren jarraituko historia. Beraz, guk ikusuko dugu bere ikuspuntua. Egongo dira gauza batzuk, azalpenik ez dutena, eta irakurleak pentsatu beharko du, bere ustez, zer nolako lertara hauek, zer nolako azalpena duten. Catriona Warden, Little Eve, eleberria. Oso, beldurrezko eleberri bat da, eta fidagarria ez den narratzaile bateko. Orduan, amaiera heldu arte ez dakizu zer gertatzen den eta nork egin duen gertatzen dena. Camila Sosaren Las Malas liburuan azaltzen den Tia Enkarna. Batez ere iruditzen zait, ez ezaguna guztiz egiten zitzaidan errealitate baten txertatzen dela novela hau, eta Tia Enkarnak adierazten du literatura oso batek erakutsi zigun errealismo magikoa eta bitasuna. Amesteko liburu bat niretzako Friedrich Hölderlinen Hiperion ekarri dut, Jesus Munarrizen itzulpenarekin. Eduardo Gilberak ere euskeratuta dauka, baina alea galdu dut, eta badaki badagola, baina ez daukat etxean. Eta oso liburu potentea da. Igual Hölderlin orain irakurtzen dudanean, beste poema batzuk irakurtzen ditut, baina liburu honek asko inpaktu handia eduki zuen nigan, eta bizitza eta poesia ulertzeko manera aldatu zidan. Ostozimelduek ilunabarreko koloreak zituzten. Soilik, pinuek eta erramuek segitzen zuten betiereko berdean. Hegazti ibiltariak sakabanatzen ziren mahasti eta baratzeetan zehar, eta gizakiek utzitakoa pozik biltzen zuten. Bainekoren lehenengo eleberria esan dugu, sorkuntza lanetan idazten, eta ikusentzunezkoari dagokionez pello bide luze egiten. Ze moduz? Kaixo, ondo, hemen gustora, hemen leku berezi honetan. Hau bada pelikularako, Lekua eta liburua, esango nuke. Bai, badago. Egon gaitzu egiten pixka denekotan, posible ben pelikula bat egitea liburu ontatik. Nire ustez ez da erresa, ez da liburu erres bat pelikula bat egiteko. Oso Lovecraftianoa da, Howard Phillips Lovecraften estilo badauka, eta bere pelikulak, bere liburuetatik egindako pelikulak normalan ez dira gehiegi egin, eta egin direnak ez dira oso onak generalean, nire ustez oso zaila delako. Dispositiboa bera ere eskuz idatzitako eguneroko bada, eta hori nola eraman zinera, bilatu beharko dira moduak. Egingarria izango balitz zederra bai, Honelako elkarlan bat egitea eta pelikula egitea. Bai, nire ustez baditu elementu batzuk, abenturak, bi garaitan gertatzen diren gertakizunak, oso polita ertango zen, pelikula bat. Pello, lagunak zarete? Nola egiten da lagun baten liburuaren irakurketa? Neri asko gustatzen da lagunen liburuak irakurtzea, ze polita da ere, ea lagun hauen, printza horiek harrapatzen dituzun irakurketa horietan. Nik irakurren duenean iraileko 7 egun, saiatu nintzen egunen esperientzia hori egiten, egunero kapitulo bat irakurtzea, egunerokoa jarraituz. Enuen irailean egin maiatzan egin nuen, baina maiatzaren batetik 7 egin nuen egunez egun. Eta esan barra dakat, kontenitu behar izan nintzela. Kapitulo bukatzen da, eta jarraitu nahi duzu irakurtzen, eta esan bihar arte itxoin barre dut. Geldi, utzi liburu apalean, eta horrengo egunera arte. Eta oso esperientzia kuriosa izan da, bai.
galdetu behar dizuet, ezagutzen zaretelako, esan dugu, mai jokoetan eta rol jokoak euskaraz ekartzen elkarte bat ere sortu duzue, bazarete biok kide, badauka purtsu bet rol jokoetatik, zer dan rol joko bat, galdetu behar dizuet. Rol joko bada, azken finean, mai joko bat, baina narratiboa. Orduan, mai baten inguruan, pasei persona jartzen dira, eta guztien artean historia bat kontatzen da. Ez dago mai joko bezala, beste mai joko batzu bezala, ez dago tablerorik eta, baizik eta, paper batzu daude, eta bakoitzak pertsonai baten paper hartzen du, eta pertsonai horrek egingo lukeena eta esango lukeena adierazten doa, eta hola, pixkanaka, historia hori garatzen dijoa. Eta askotan esaten dugu, bertsolaritzaren antza dauka, baina prosan, ez? Batean improvisatuan, kolektiboki egiten den sortzen den historia da. Helburua zein da? Jolasten dugunean, helbururik ez dago irabazlerik, ez galtzailerik, ez da kompetitiboa, kooperatiboa baizik. Orduan, azken finean helburua historia bat sortzea denen artean eta ondo pasatzea da. Ondo pasatzeko helburuarekin sortuta, eta suposatzen dut, badaukala liburuak, dinot, horren besteko esperientzia izan da zeu epe bai, agian horretatik bai, zelan ikusten zuzuk, mai joko horretara jokatutan, zelako irakurketa izan da? Bai, nire ustez badauka olako rol kutsua, ez? Bai, giroak, berak, baita ere, kontatzeko modua ere, ikusten da rolaria dena idazlea, ez? Kuriosa da, liburuak ere nola egiten duen informazioaren dosifikazioa, ez? Informazio asko kontatzen da liburuan zehar, historia ulertu ahal izateko, baina oso dosifikazio pausatua dauka, ez? Eta pixkanaka jakiten zoaz, ez? Misterio hontan dauden zea guztiak. Eta askotan esaten da, baita ere, rol jokoetan eta misteriozko rol joko bat jolasten denean, tipula baten antzeko historia bat kontatu behar duzura, ez? Kapa desberdinak daude eta pixkanaka kapa desberdinak kentzen zoaz eta deskubritzen. Eta liburu hau pixkat horrela da, ez? Kapitulo bakoitzean, kapa batzuk kentzen dituzu, azkenan muinera iritsi arte. Eta hori izango litzateke bai, eneko esan duzuena, entretenitu, ondo pasatu, tartea pasatu, segurazki bada liburuarekin gertatuko dana, edo hori izan da helburua be bai? Noski, liburuak, peiok esan bezala, baditu ikerketa, misterioa, badauka abentura, akzioa, eta azkenean, protagonista bere ikerketa horretan murgiltzen doan enean, irakurlea ere sartuko da berarekin, espero ez zuen egoera batzutan, eta, azkenean, jakin arte zer gertatu zitzaion ezeri, tipularen kapa guzti horiek zuritu beharko dira. Nik uste dut, liburuak biltzen hasi nintzela, argazkilaritzan murgildu nintzen momentu berean. Ella badaukat libururen bat, lehenago oraindik argazkilari izango nintzela, jakin baino lehen edo oparitu zidaten argazki libururen bat, baina bestela nik uste dut, lanbidean murgiltzearekin batera edo. Eta garrantzia niretzako dena, azkenean da ikasteko eta erabiltzen duzune material bat da, ikusten duzulako zer egiten du jendeak, nola egiten du jendeak, eta ez bakarrik argazki liburua, eta argazkilaritzari buruz ere, liburu asko dauzkat, testu liburuak eta direnak, eta nik uste hortik ere asko ikasi dut, ez bakarrik nola egin argazkiak eta baizik, eta nondik egiten dukun jendeak argazkiak, ze arrazoirengatik, eta ze, historia bizkat eta horretako. Niretzako ezinbesteko liburutakoa da igual, hau, ezta, por una función crítica de la fotografía de prensa, Pepe Baezak idatzi zuena, eta ez bakarrik niretzako, ni horitzen naiz, izango zen 89 inguruan elako zerbait, nire inguruko jende askontzako izan zen nahiko liburu, gauza asko argituzkigun liburu bat, ezta? Nik beti esaten dut, ni hasi nintzen prentzan lanian prentza argazkiak egiten, eta pixkat galduta bezala ibiltzen ginen, ezta? Bakoitzak egiten ditu argazkiak bere leku hortatik, baina ofizioari buruzko gauza asko jakin gabe. Baina hemendik hasita,
Clemente Bernat ere ezagutu nuen, eta bere teoria guztian ere murgildu nintzen, eta niretzako bai da ezinbesteko liburu bat, eta gaina hasiera bat markatzen duen liburu bat. Niretzako bi liburu markatu behar almetu, edozein hartu nezakene, baina badire bi, oaintza aipatzen nuen, pixkate, ezan liburuak lagundu zidala Clemente Bernat ezagutzen eta bere historian murgiltzen, eta izan daiteke hau Desvelados, Clemente Bernaten liburu oso potentea da, eta da Espainiko Gerra Zibilan fusilatu eta fosatan gelditu ziren guztiek, eta fosa horiek irekitzen hasi zirenean egindako argazki liburu bat, eta oso potentea da niretzako bai argazki aldetik, eta baita lehen esaten nuen bezala, hasieran badauzka prologo potente pare bat Clemente berarena, eta gauza bera, ez da liburu bat asko ikasteko bai argazki aldetik, eta bai, nondik edo egin beharko lirateken edo egin beharko genituzken argazkiak kasetaritzara dedikatzen geranak. Eta beste bat, esango nuke hau, En el Camino, da Bartzelonako Ruido Foto kolektiboaren liburu bat, eta niretzako oso liburu maitea da, gauz asko batik. Momentu batian gainera, noiz oparitu zidaten, hau oparitu egin zidaten, noiz oparitu zidaten, niretzako, nire lanbidean oso momentu kritikoa izan zen, eta aparte da liburu bat, migrazioen inguruko liburu bat, Hego Ameriketatik eta Ipar Ameriketa edo Estatu Batutara migratzen zuen jendeari buruzko liburu bat, eta hor erabiltzen dute trena, Mexiko guztia zeharkatzen duna, eta tren hortan dijoan jendeari buruz. Nik uste gaina gaur egun nahiko gai berriro, bogan dagoen edo gai bada, eta niretzako oso interesgarria, gainera ez bakarrik liburuak erakusten duenagatik, besta liburua bera ere, produktu bezala, erruidokoek asko zaintzen dute, eta niretzako horregatik da oso liburu importantea, argazki aldetik oso potentea, eta gainera modu kolektibo batean egindarko lana, ez dakit lotzen ditu gauza diferenteak. Nik egin nuen, eta nik bakarrik egin duan liburu bakarra momentuz da hau, da Zu ikusteko bidean, eta izan zen pixka bat, jolas moduan edo egindako liburu edo proiektu bat, nio izan ez garai hortan, baina indara gutxonez lagun batekin komentatzen, gaur egun fotokasetaritza eta argazki dokumentaritza guztia, asko ikasten dugu, asko ezagutzen dugu gaur egun, internet bidez pila bat jasotzen dugu, baina ni hasi nintzenean guztionekin internet iaia ez zegoen. Orduan ezagutzen dituen liburu bakarrak edo lan bakarrak ziren, edo prentsan publikatzen zirenak, eta nazioarteko prentsara jo behartzen nuen fizikoki erostera, edo bestela liburu batzuk, ez da, horregatik hasi nintzen nire liburuak biltzen. Eta joaten nintzen, Visa por l'Image egiten da Perpignan, enola fotokastaren inguruko jaialdi bat, eta bertara joan angolanak ikusi, eta zaten, ni gai izango nintzateke gure gai batekin horlako zerbait, ez maila hortan, estetika eta estilo hortan zerbait lantzeko, eta momentu hortan, asko atetzen zen prentzan ere bai, euskal preso politikoen dispersioa, familiarrak beraiek bizitatzera joaten zienak, eta nik beti irutzetan, gure gai hoiei buruz oso gutxi egiten gendula hitza, guk ere bai prentzan. Ikusita beste gatazka batzuk nola landu dituzten bertako kasetariek, eta hasi nintzen egiten, erdi jolas moduan, ia gai nintzen reportai bat atetzeko, batez ere Mirentxineko furgonetatan presok bizitatzera joaten ziren zeniden inguruan. Gero badaukat beste bat, izango zen lau, atortxurrokek edo planteatu ziguna bostokeko kide hoi, 20. atortxurrokean, nahi zuten nolabait erakutzi argazkitan, eta gaina basokaten bere lehenengotik buruan liburu bat egitea, zer den atortxu modu auzolanean edo antolako jai bat dela erakustea, eta nola egitzaten den bertara joaten diren pertsonek parte hartzen dutela atortxu antolatzen, nola mundu guztiak petoa jasten duen, gaur ere orain 30. dogat eta horre ere kanpaina egin dute, jantzi petoa, planteatu ziguten bostokeko kideoi, han egotia atortxu guztia prestatzen zen bitartean eta atortxuk irauten zuen bitartean, eta gure bete beharra zen auzolan guzti hori argazkitara ekartzea. Orduan, oso liburu maitea daukat, alde batik,
enkarguz edo izan zelako, etorri ziren guregana eta guregan zerbait ikusi zutelako, eta gero lehen aipatzen duen bezala Ruidon liburuan, liburu kolektibo bat bezala antolatu gendulako, eta niri, modu kolektiboan lan egitea baita argazkilaritzan ere, oso interesgarra iruditzen zait, eta da hori, beste liburu bat, guk edo, hau ez da nik, guk ekoitzitakoa, eta oso maitea duan hau ere bai. Irudimena ere aipatu dugu, irudimena badago eta segurazki, joko kolektibo bat egiten badugu bai istorioak sortzen, irudimen egongo da eta tarteka pello fantasia hori ere agertuko da. Nola ikusten zu? Tinot, liburu baten, horrelako fantasia printzak eta eskaintzea gure hizkuntzan zeuk ere basabiltzatelako gure hizkuntzari leku zentrala jartzen zuen elkartean. Bai, niri liburutik asko gustatzen zaidan gauza hori da fantasia nola uztartzen den ez da hasieratik agertzen, ez? Askotan mundu fantastiko bat sortzen duzunean idazteko eta mundu horren oinarriak hasieratik ezartzen dituzu hemen, ez? Hemen mundu oso realista bat da eta pixkanaka printza horiek aurkitzen zoaz eta murgiltzen zera bukaeran fantasiazko zera horretan, ez? Eta bai, egia da euskal literaturan, duela gutxi arte fantasia eta zientzia fikzioa eta horrelako irakurtzeko aukera gutxi egoten zela, ez? Eta pixkanaka aldatzen ari dira gauzak. Gaur egun, nik uste dute aro berri bat, azten ari dela eta fantasia, zientzia fikzioa eta beldurrezko generoak geroz eta indartxago datoz. Eta dana uztartu aldalez, esan dugu, fantasia horretatik gaur egunera eta iraganera joateko bidaiak bebai, aprobetxatu dituzu pello besteak beste zure azken lanetan, dokumental batekin zabiltz eskuartean bebai, zeri buruzkoa? Guk Zazpiterdieko estetxea dakago eta hor, denetatiko dokumentalak egiten ditugu, orain berri bat prestatzen ari gara, ez nik zuzentzen, nire lankideak David Aguilarrek zuzentzen du, eta bai, Eltzegorrari buruzko dokumental batekin ari gara, Eltzegorra da euskal instrumento tradizional bat, debekatua dagoena jotzea, eta horri buruzko ikerketan ari gara. Eta ikerketa hori gero, ikusentzunezko bihurtzeko be, irudimen hori, ez da? Bakoitzak bere erregistroak ditu, baina irudimen hori, kontakizun bihurtzeko be, bai. Bai, ez dakit irudimena bakarrik, baina baita, narrazioaren mekanismoa jakita, ez? Azkenan oso erresa da ideiak eukitzea, jende asko etortzen da batutan gure gana ere, badaukat ideia bat pelikula bat egiteko, eta bai, ideiak oso erresa dira eta oso politak dira denak, baina gero garatu inbar dira eta jakin bar da ideia hori, estruktura bat ematen guzti hori eta nola kontatu alde batetik bestera, eta hori da lan prozesuaren alderik zailena eta politen aldi berean, Eta imaginatzen dut liburua idazteko orduan ere antzeko zerbait dela, ez? Daukazu ideia bat edo baina gero... Garapena dator eta daukasun ideia hori, pertsonai batzuen bitartez, elementu ezberdinen bitartez garatu inbarra. Eta gero bebai, zure dokumentaletan gertatzen den bezala, dokumentazio lanak garrantzitsua dira, eta, hortik aurrera, guztiari ematea olako kohesio bat, eta interesgarria den ibilbide bat jarraitzea, lana da, azken finean. Eta gero bide hori egin, askotan esaten duguna, buruan daukaguna elkarrizketa nolako izango dena, eta nolakoa da, ez da berdina. Buruan daukazun abia puntua liburuari buruz, eta liburua ez da berdina, eta pelikulari buruz, bez. Eta azkenien, ikasi iranok bide horretaz gozatzen bebai, ez da? Abia puntutik amaierara, zein da fase honena, prozesuarena? Ez dakit, niri gustatzen zait, batzutan, igual, zineman gauzak igual estrukturatuagoa daude ez, eta atzuk gidoi bat idazten duzu, eta gidoi hori sakratua da ia, ez, eta jarraitu behar da. Niri egia zen ez zait gustatzen nola lan egitea, gure gidoiak, dokumentaletan erresagoa da hori egitea. Gure gidoiak nahiko irikiak izaten dira, oso gidoi mardula dira eta zabalak, baina oso irikia daude, eta guri gustatzen zaigu ere prozesuan bertan, gauzak aldatzea eta filmaketan gauzak aldatzen dira eta montajean bertan ere pelikulak erabat aldatu daiteke, ze iruditzen zaigu hor aurkitzen dezula benetan zer kontatu nahi dezun, ez? Eta niri hori da gehien gustatzen zaidena, ez?
ekinean aurkitzea kontatu nahi duzuna. Nire gustatzen zait, hasieran badaukazu olako ideia bat, nondik nora joango den historia, eta oso ondo dago mundu hori sortzen duzunean, hasten direnean, bigarren pertsonaiak agertzen, imaginatzen dituzu lekuak, egoerak, eta mundu hori aberazten hasten denean, konturatzen zara hori buru barruan daukazula irudikatuta mundu oso bat, egoera ezberdinekin, pertsonaia ezberdinekin, eta azkenean, idazten jartzen zarenean, azkenean da mundu hori azaltzea, irakurleak ere ezagun dezan. Bizitzako une bat aukeratzeko eskatu zien egileak lagun eta ezezagunei. Eta duela 10 urte hasitako proiektua orriotan bildu eta zuri irakurle eskaini. Bizitako zein une aukeratuko zenukezuk? Azelerazio handirik gabeko pertsonaiak dira, 7 ipuinetan zeharra ageri direnak. Errutinei aurre egiteko gogo eskasekoak. Enbidia, bakardadea edo malenkonia sarkasmoz eta ironiaz josiak. Gurasoekin kanpineko egonaldian dagoela, Mara detektibe lanetan hasiko da, itsasoan galdu zen pirata Andrearen kondairari tiraka. Pellot izeneko txakur filosofoa izango du ondoan beti. Asko gozatu dut nire lehen eleberria idazten, eta liburu irakurri dutenek ere, esan didate apreziatu dutela liburuak dituen fantasiazko, beldurrezko eta naturaz gaindiko ukitu horiek. Nire ustez, tradizioz, Euskal Eleberrian gehien bat errealismo eta drama jorratu izan dira, baina uste dut, aro berri baten sartzen ari garela, eta geroz eta gehiago fantasia, beldurra eta zientzia fikzioa jorratuko dira. Nik badaukat bigarren liburu batentzako ideiaren bat, eta argi daukadana da bertan agertuko direla fantasiazko elementu horiek.